Ez dira sanjondarrak, zumaiarrak baizik, haiek utzitako ontziarekin entrenatzen. Platanito deritzoten traineruarekin ari dira lanean, asteburuko playoff erabakigarriari begira. Baikorra izan da, bai arraunlariak oso ondo moldatu dira enbarkazio berrira. Konbentzitua baldin bagaude horre gure lana espresatuko dugula, segurazki bai ezungo gehala. Baina, handikan lau egun dauzkagu horretik probatzeko eta ikusteko, eta larrotan lanean egea sentidu hortan, ez? Ziabogetan eta ahalik eta segundu gehien jatea da helburua, oso lehia estua aurre ikusten baitute Amegrobe, Santortzi eta Oriorekin. Ni pentsatzen oso lehia irikia izango dela eta detaile txikiak izango dira pixka bat definituko duela postu horiek, ez? Bi final dira, itsaso zabalean bat errekan bestea, baina Bermeokoa hil edo bizikoa da Zumaiarren ustez. Lehendabiziko estropan ez irabazi ezer ezin dezin, baino galdu asko. Orduan atera berda bizirik aurreneko estropa hortan izatean erabaten eta goia bigarrengon rematatzea albaldin bada. 7 urte daramatza Zumaiak elitean, orain 2 urte playoffa jokatu eta nagusitasunez eutsi zion mailari. Erronka berberaren bila joango dira orain ere eta ez arraunlariak bakarrik. Herrian batzuk eskatzen zuen autobusa bersatik etzan jartzen da bar, hortik hasi lanean da, abematu jendia pixkanaka apuntatzen nahi dela eta betetzen den.